Aguraingo janari eta ganadu azokan, Laura Mintegi lehendakari gaiak esan du, lehen sektorea bultzatzeko koordinazio mai eratuko luketela Jaurlaritzan. Mai horre lentasunak izango dira, sektore langileentzako lan baldintza duinak ezartzea. Prezio duinak ezartzeko baldintzak jartzea. Eta gure kalen, gure kaladeroen etorkizuna bermatzeko, itxas eremu babestuak sortzea. Era berean, formazioan eta ikerkuntzan inbertitzeko konpromezua hartu dut.